Urte osoan ospatzen dira San Ferminak Iruñean, oraingo honetan, ekainaren 6ko azken eskailera hori izan da, Iruñeako Alde Zaharreko kaleak astindu dituena, baina politikoki astinduta segitzen du bai Nafarroako hiriburuak eta Nafarroak oro har, Euskal Herriak, hori da gure bizimodua, zenbat galdera. Gora San Fermin! Txupinazoaren irudi horiek ikusi besterik ez, osasuna ikerketapean, zer gertatuko ote da denetik, eskerrak Iruñe astitz dugula astero astero gurekin, kolpez kolpe antenatik ate tarte honetan. Iruñe, nondik has gaitezke? Jagobismoa garaile atera ondoren, orain UEFA ere aurka jarriko ote zaie, ikerketa zabaldu diote osasunari, Europan jokatzeko aukera hori kolokan egongo ote da, beste hainbat futbol talderi ez diete gauza bere egin. Badirudi, akaso baten bati, ez zaiola gustatu, San Ferminetako txupinazo horren, ez dakit, jaurtik eta ardura hori izatea osasunak edo ez dakit, halako, talde xume batek halako lorpenak izatea, ze montra gertatzen ari da Iruñe? Ez dakigu txupinazoaren jaurtiketa tartean egongo den edo ez, baina bai badirudi baten bati edo baten bat baino gehiagori ez zaiola gustatu osasunak holako lorpena lortzea eta Europarako salto hori egitea, azkenean talde edo klub xume batentzat hartzen dute askok, eta orduan badirudi saiatzen direla harriak botatzen, ez? Zer gertatuko da? Txupinazoa ere hor daukagu, nork botako du. Claro, esan duzu, gauza asko ditugu hitz egiteko, gauza asko daude tartean eta eske denak loturik daude. Ze txupinazoarekin, claro, nork botako du, Osasunako nork botako du. Hasteko, nork aukeratu du Osasunak txupinazoa botatzea? Mahai alkateak. Claro, baina Jarduneko alkateak, hori da? Hori da, baina uztailaren 6an bera ez da egongo. Egon daiteke bere alderdiko Cristina Ibarrola edo egon daiteke akaso Joseba Asiron. Bai, edo? Edo Koldo Martinez gure lagunak bere burua ere aurkeztu du, beraz ez dezagun ahaztu karta hori. Nik badut, gero hitz egingo dugu, ze hori ere badaukagu gure hitz egiteko zerrendan, baina nik jakin berri dut aurrekoan, Euskadi Irratian entzun nuen hautagaitza berri bat. Oraindik indarrean dagoena. Baina, bueno, aurrera egingo dugu, esan dugun bezala, nik uste dut ere txupinazoa nork botako duen ere hor badagoela saltxa, ze dependituko du edo izango da, alkatearen arabera. Ze zuek pentsatzen duzue Jagobak botako duela edo Jagobari botatzen utziko diotela, Cristina Ibarrola baldin badago alkate? Hor, aukera ezberdinak aurreikus ditzakegu, ezta? Eszenatoki ezberdinak, goazen aztertzera, ze hau, azterketa politiko sakona da, kohete edo txupin hori jaurtitzeko momentuarena. Egia da, hor, balkoi nagusi horretan, udal ordezkariak, urte batzutan gainera, ikamikak ez dira falta izan, ikurrak, ikurriñak eta hau eta beste, tira. Azterketa hau hala ere, enfoke zehatz honetara eraman da. Ibarrola alkate baldin bada, nola aurreikusten duzu? Berak jaurtiko duela, bere burua kohetearekin batera gora joatzi. Errexena izango zen, kapitainak, botatzea, ez? Horrela ez da inor bustitzen, baina hor egon da, klubaren presidentearen Suhizaren, elkarrizketa bat, non bere burua, proposatzen zuen, txupinazoa edo kohetea botatzeko hautagai moduan, ez? Hemen ere hautagaitza kontua bete-betean dago, arrazoi guztia duzu Iruñe. Zaila da, dena bereizita ezin da jarraitu. Beste aukera bat? Claro, nik ulertzen dut Joseba Asiron egonda, edo ezkerreko mugimendu eta euskaltzaleak, botako lukeena izatea Jagoba eta, kapitaina. Edo Jagoba eta beste jokalariren bat, agian, futbola utziko duena aurten, edo ikusiko da, ez? Eta bertsoren bat botako al du, hori ikusiko dugu lehenengo, alkatetzan nor dagoen ikusita, eta gero jakinda ea nor izango den, zorte hori izango duena, ze azkenean privilegio bat da, San Ferminei hasiera emango dien kohete horri, ba, su ematea. Beraz, gure kinielak, Ibarrola, UPNeko eskuineko alkatea, Maia alkatearen lekuko hartuko duen horrek alkatetza badu, Txupina akaso berak <laughs> jaurtiko duela, nahiz eta Osasunako jokalari batzuk alboan izan, eta aldiz nork utziko lioke Jagoba Arrasateri bertsoa, <laughs> kantatzen udaletxe plaza eta mundu zabalaren aurrean, uste dugu, ba, Asieron batek utziko liokela, Koldo Martinez batek ere pentsatzen dugu, bueno, akaso Koldoren kasuan berak bota nahiko luke bertsoa, ezta? Bai, bueno, hor ja, salto egiten dugu ja, udaleko, Iruñeko udaleko, ba, negoziaketetara, eta bueno, badakizue, Joseba Asironek argi utzi zuela, bere hautagaitza aurkeztuko zuela, ezkerraldeko eta eraldaketa horretarako edo aldaketa horretarako, zerrenda bozkatuena izateagatik. Hor genuen ere, edo hor daukagu Elma Saiz ere bere burua proposatzen, eta hara non nik aurrekoan esan nuen bezala Koldo Martinezek bere burua aurkeztu zuen, baina nik hemen esan nuen bazirudiela pixkat iten zuela por el meme, ez? Osea, pixkat hemen denak aurkezten zarete, pues hala, ni ere, no? Bai. Eta ze pasa da? Ba, aurrekoan, batu zirela PSN eta Geroa Bai, eta orain P S Nek esaten du. Bueno, pues agian Koldo Martinez, pues egin dezakegu, eta claro, ze pasatu da, Geroa Baik esan du, hemen eseri behar gara lau indarrak, EH Bildu dela bozkatuena, eta hori izango litzatekeena logikoena alkatetza lortzea, PSN Geroa Bai, eta zurekin, Podemos. Eta orduan hor ikusiko dugu zer gertatzen den, baina, bueno, Kine eta ikusentzuleak, ikusita hemen jende guztiak bere burua aurkezten duela, nik neure burua aurkezten dut etorkizuneko Nafarroako erregina izango naizenez, eta ikusita Nafarroako historian lehenengo izan zela Iruñeko erresuma eta gero Nafarroako erresuma, ba, Iruñeko alkate erregina izateko. Bai, egia esan da, no, baten batek esango luke, ez? Horretarako jaioa izena hasieratik ere behar bezala ezarrita. Iruñe, ondo aipatu duzun bezala, hemen hautagaitza guztiak, aurkeztu daitezke. Iruñe Astitzek berea aurkeztu berri du, kolpez kolpen, antenatik aten, badakizu, halakoetan gure bozka izango zenukela. Zu alkate izan da, akaso, Txupina Osasunako emakumezkoen taldeari utziko zenioke jaurtitzen, zer iruditzen proposamen hau? Noski, noski, hori argi eta garbi jarraitu beharko balitz, Osasunak, txupinazoa botatzea, argi eta garbi. Eta bestela, pues nik errekuperatuko nuke bozkaketa. Tira, hala ere, erreinuko buru ikusten zaitugun honetan, gauzak akaso honezkero garbiago ikusiko dituzu. Iruñean esan dugu, <clears throat> San Ferminekin, eten egiten dela, Nafarroa gelditu egiten da, baina aurten inoiz baina biziago etorriko dira kontuak. Pentsatzen dugu uztailaren 6rako guztiek etxeko lanak eginda nahi izango dituztela, beraz, gure alde, horri buruz ere gauza zehatzak, aurreratzen joateko aukera hori. Edonola ere, <clears throat> Iruñeko erresumaren hiriburu horretatik nola ikusten da parlamentua. Ze egia da, <clears throat> ezin dela bereiztu hau guztia. Gaur ikusi dugu besteak beste, Enrique Maia Iruñeko alkate, jardunekoa, Chivite lehendakariarekin parlamentuan, Espartza alderdikidearekin batera, gogora dezagun, erregionalista eskuindar hauek nolabaiteko <clears throat> alderdiaren, alde edo talde tradizionalena edo ordezkatzen dutela. Zer nahiko ote dute Txiviterengandik? Ze Txivitek honezkero aurrea akordioa badu, Euskal Herria Bilduri ez ikusiarena egin, nahiz eta bere beharra izaten duen, bere kontu guztiak aurrera ateratzeko, bai Geroa Bairekin eta baita zurekin Nafarroa Podemosekin honezkero aurrea akordio badu. Zertara joan da PSN parlamentura? Ze P S N-ek berak, P S N-ek barkatu, U P N-ek berak eskatu du, bilkura hori Txiviterekin. Maia, Txivite, Espartza, triangulo horretatik zerbait atera daiteke, zerbait espero dezakegu? Ulertu behar dugu eta testuinguruan jarri behar dugu orain, uztailaren 24ean hauteskundeak daudela, orduan ere hor jokatzen da publikoki ze agertzen den eta nola jokatzen den. Alde horretatik, zuk aipatu duzun bezala, Ekine, aurreakordio bat dago, Geroa Bai eta PSNren inguruan, atzo gaualdean irakurri nuen, elkarrekin, zurekin Podemos, zurekin Nafarroak barkatu. Zurekin Nafarroa Podemos ez dago erraza. Bai, ilegalizazio garaiak gogora ekartzen dituzte halako izenek, bai. Esan, segi? Alderdia, pixkat galdetu duela, ojo, eta ni non nago, ze, claro, hor Geroa Baik eta PSNek negoziatu dutena izan da, bale, Geroa Baik PSNri bozka emango dio eta babestuko du eta gobernuan sartuko da, Chivite presidente dela, baina parlamentuko presidentea Geroa Baikoa izatea. Eskatu du, Geroa Bai alderdiak, ikusiko dugu ea Uhalde, parlamentuko presidente izaten jarraitzen duen edo aldaketarik dagoen. Eta UPNren kasua, pixkat egin behar dute, hementxe gaude, ze ez zaie asko entzun. Osea, orokorrean nahiko segundo edo bigarren plano batean ari dira pasatzen, eta orduan, kontuan izan, esan dudan bezala, Espainiar estatuko hauteskundeak daudela, eskuinak tentsionatuko duela, bereziki Iruñan aipatu duzu uztailaren 6rako dena itxita utzi nahiko dutela, egia da hemen uztailaren 3, 4, 5 da, mundua bukatzen da, baina egia da kontuan izan behar dugu uztailaren 7an hasten dela kanpaina, eta hor ikusi beharko dugu San Ferminetan nola, San Ferminetako testuinguru hori nola, erabiltzen duten bai ezkerreko alderdiek zein eskuinekoek, ez? Eta azken honetan, eta pixkat ja sartuz San Ferminen gaian ja agertu ditugulako, ikusi beharko dugu noraino tentsionatzeko kapaz diren, ez? Hor ditugu txupinazoa, riau-riaua eta, uztailaren 7ko prozesioak, beste urteetan erabili izan dutena mediatikoki, soinua, sortzeko eta soinua ateratzeko, aurten ez da faltatuko, baina kontua da ze mailatara arte, ez, igoko duten tentsio hori. <clears throat> Aktualitate bizia izango dugu uztaila osoan zehar, abuztuan zer esanik ez, hauteskundeen edo ia 18 de julio hori behin pasata, oraindik ere izango delako, hemen, kate luzea. San Ferminak aipatu dituzula, ze orain arte ez ditugu apenas aipatu ere egin, eta ikusten zaitut, festaren erregina ere izendatu zaitzakegu, edo Nafarroako erregina 4.0, 5.0 ere bai. Iruñe, zer nola datoz, San Ferminak, ze alkatetzan zein ote dagoen hiria gobernatzen, halako San Ferminak izaten dira ere, hein batean. Zein da aurreikuspena, kultur kontsumoari begira, herritartasun horretatik? Kontuan izan behar dugu aurreko legegintzaldian, Jesus, nola gauden gaur Ekine, Bai. EH Bildu, aldaketaren gobernua zegoenean Iruñeko udalean, aginduan, oso partaidetza esparru handiak eta zabalak sortu zituztela horrelako ekimenak, prestatzera bidean, eta horren baitan, San Ferminetako mahaia garrantzi bizia izan zuen, mahaia alkatetza lortu zuenetik etengabe eskatu izan zaiona, mahaia hau konbokatzea urte osoan zehar, eta kasi 2 hilabete San Ferminak gauzatu baino 2 hilabete lehenago, jaso izan dituzte, mahaia osatzeko, deia, ez, ja dena antolatuta dagoenean, antolatuta eta itxita, eta horrela gainera utzi du, mahaiak eta bere udal taldeak, ez, aurtengo San Ferminetako egitaraua. Nik suposatzen dut ez pasatzeko aurreko aldaketa eman zenean, gertatu zena, ez? Azkenean EH Bildu sartu zen eta hainbat aldaketa egin izan zituen, herritarren eskaerei eta beharrei, gehiago hurbilduz. Eta, claro, honetan txupinazoan nork botako duen esatearekin batera ere aipatu izan dituzte, zer nolako aldaketak egin dituzten. Adibidez, niretzat oso esanguratsua izan da pasatu dituztela kontzertu handiak foruen plazatik, Gaztelu plazara. Gaztelu plazan gogoratu aurreko urtean, mahaiaren kriston ideia maravillosa izan zela bertan txosna moduko batzuk jartzea non, Iruñeko tabernek aukera zuten apuntatzeko, eta hor ez dakit nolako aukeraketa egin zuten nork kudeatuko lukeen txosna edo kaseta bakoitza. Gero horrekin egon ziren polemika guztiak. <clears throat> Apirileko feriaren eredua edo eraman nahi izan zuen Maia alkateak, ezta? Bai. Gaztelu plazara, ez? Itxura guzti hori zeukan, baina arrakasta gutxi izan zuena. Edo nola ere, zuk nola ikusten duzu, kontzertu handi horiek, foruen plazatik Gaztelu plazara ekartzea hori? Ze egia da foruen plazak baduela personalidade handiko plaza dela, ez direla bakarrik kontzertuak, dantzarien egunean ere bertan egiten da, ez? Pixka bat, ikurriñaren, baitako dantzari guztien biltzartxoa, ez dakit, badira beste momentu interesgarri batzuk foruen plazan egiten direnak, eta akaso Maia alkateak gogoko izan ez dituenak, edo? Hortik etorri da kontua. Bai, ez dut ulertzen, gainera hor jarri digun foruen plaza ondoan jarri duen Nafarroako kriston bandera horrekin, ez dakit zergatikan ez dituen mantentzen hor kontzertuak, izan ere oso egitura, aproposa dauka kontzertuak ikusteko, zutik egon nahi baldin bazaude edo eserita edo etzanda, ez? Edo badauka Bai, ezagutzen ez duenak, halako belardia badu, eta belardian, anfiteatro natural bat edo esan genezake, eta adin guztietako, ez? Eta dena alde zaharrean pilatuta izan beharrean pixka bat hirira zabaltzeko aukerari, ez da? Hori da, gainera kontuan hartuta aurreko urtean, kaseten kontu honekin, kexa asko jaso zituen, ez? Agian bere alderdia bozkatzen dituzten horiengatik, ze claro, normalean, bigarren ensantzea edo Carlos hirugarren etorbidea nahiko impoluto, nahiko garbi egoten da, eta ze pasatzen da, pues, hainbeste jende pilatzean Gaztelu plazan, ikusten zela, zikinkeri pilo bat ere, Carlos hirugarrenen barna, jendeak pixa egiten Carlos hirugarreneko portaletan, eta claro, hori, ba ez, baina Bai, pentsatzen dugu halako kexa, hiritarrak beti egoten direla, edo nola ere, aurten, beraz, nola geratzen dira kontuak? Gaztelu plazan ez da izango iazko, feria de abril delakorik, aldiz, kontzertuak foruen enparantzatik hara eramateak. Zer eragin dezake honek? Akaso Izango da erdizka. Ze pare bat kaseta horietako bai jarriko dituela, baina kudeatuko du enpresa batek, oker ez banago. Osea, hau ez hartu, hau hartu pintzekin nork kudeatuko duen, kaseta horiek, pasatu dituzte kontzertu handiak, Gaztelu plazara, Foru plaza, pues, uzten dute pixka bat desangelatua. Foru plazan ere egiten zela gaztegunea pasatu dute baluarteren espazio horretara, ez dela bat ere aproposa. Eta orduan ikusi beharko dugu. Txosnak jartzeko gunea ere proposatu zuten, baina ez oso aproposa, eta de hecho kolektiboak ere kexu izan dira horretaz, ze proposatu dute eurak kontuan hartu izan gabe, orduan ikusi beharko dugu nola bukatzen den, eta bueno, badakizue, betiko moduan eta, legeak hala dionez, kupo minimo bat bete behar dute euskarazko eskaintzarekin, eta Gaztelu plazan hori izango ditugu besteak beste Merina Gris eta ETS taldeak. Bueno, horrekin ere geratuko gara. Ikusteke gainera, azkenan udal gobernua, eskuinak galtzen baldin badu, itxura guztien arabera hala izan beharko lukeela, ea gobernu berriak, aurrerakoiagoa izango dena, zalantzarik gabe ez da zaila, izango ote duen tarterik zerbait eguneratzeko, egokitzeko, eta U P N-eren agintaldian, aurretik, festak antolatzen, bazetozen modu hori, nolabait akaso aldatu edo desegituratu nahi izan duten horretan, ea zer nolako San Ferminak helduko zaizkigun. Iruñe, uztailaren 6an gurekin egongo zara tarte batez, ez? Tartetxo bat egingo diguzu. Bertara gerturatuko garelako diot. Perfecto. Hori, Ederki, bukatze aldera. Iruñe, gaurko tartetxoa ez dugu ukatuko, ezta? Hainbatetan aipatuta. Egia da, nafarrak ez zarete aspertzen, ez zarete aspertzekoak, ez baldin badago gauza bat bestea da, eskailera ez baldin bada, erraldoien kalejira, tira, larunbat honetan, zorionekuak, ekimena, mobilizazioa, koreografia, abestia, zer da? Dena, zuek nola egiten duzue? Poltsikoak ere ematen al du halako hainbesteko sozializazioari eutsi ahal izateko, edo autogestionatua da guztia? Nun dago sekretua? Kontatuko diguzue? Nik uste dut badagoela hemen hainbat alorretan autogestiorako espazio dezente eta elkarlanerako ere. Eta nik uste dut hori dela garrantzitsua eta hori dela Zorionekoak ekimenaren oinarria eta muina, ez? Eta bueno, aspaldidanik ja aipatu izan zuten eta aurkeztu zen Zorionekoak ekimena ekainaren 10ean Iruñera etortzea eta hor ikusi ditugu sare sozialetan abestia, bideoklipa, dantza, argazkiak, muralak, denetarik. Eta bueno, azkenean badugu hemen egitaraua, nik hemen aurrean daukat. Eta badaukagu egun osoko ekimena, ez? Hasita 11etan, haurrendako tailerrak, aurpegiak margotzekoak, puzgarriak, erraldoiak, ze claro, obviamente erraldoiak ezin dira falta. Gero dantzak eta bueno, hori guztia izango da, Takoneran, Bosquecillo deitzen den espazio batean oso polita, Takonera parkea, Iruñeko parkeetako politena. Eta gero Laba espazioan Gaztelu plazan adibidez DJ-a Bermutarekin batera, DJ Bermuta jartzen du. Eta hori, egongo da denetarik. Kantuz eta bazkari herrikoia, nahi duenak, pues, badu sare sozialetan bilatzea, ze WhatsApp batetan apuntatu behar zara, eta hori, eta bukatzeko, ja, garrantzitsuenak, 5:30, larunbatean, 5:30, Antoniutti parketik, mobilizazio herritarra. No, horrela, nola ez izan zorioneko, halako ekimenetan parte hartzeko, beharra horrela sentituta. Aizue, badakizue, Iruñek aipatu dizuen bezalaxe, larunbat honetan euskaraz bizitzeko, urratsa eman ahal izateko, egia da, zorionekuren aurkikuntzak Nafarroan, aro berri bat zabaldu duela, esan genezake, baina aro berri hori, esan genezake irudiaz haratago joan ahal izateko urratsak eta erabaki zehatzak hartu ahal izateko, oraindik ere egiteko asko dagoela Nafarroan, eta zer nolako erronka duten nafarrek euskaraz bizitzen segitzeko eta aukera hori nafar guztiei zabaltzeko. Iruñe Astitz, Nafarroako erregina 5.0, nola esan, The Queen, gaur, geuran izateagatik mila esker, musu handi handi bat, eta datorren astean, gai antzerakoak izango ditugu, baina ziur zer esana emango digutenak, ez daukagu zalantzarik. Hori da, eta gogoratu, denak larunbatean Iruñera, ze gogoratu, ze arraroa zorionik gabe Nafarroa.